Aste honetan ezagutu ditugu 2025ko diru-bilketaren behin-behineko datuak ezagutzera eman dituelako Euskal Finantza Kontseiluak. Eta datu hauen aurrean esan behar dugu ordezkari politiko batzuen euforiatik haratago joan behar dugu. Egia da diru-bilketa igo egin dela, baina oso kezkagarria da diru-bilketa horren egituraketa. Eta oso kezkatuta gaude, gero eta gehiago langileak eta klase ertainak direlako zergen zama bere bizkarrean hartzen dutenak. Gure diru-bilketaren bi zutabe nagusiak gero eta gehiago PFSA eta BESA dira. Hau da, langileok bere nominetan eta bere erosketetan ordaintzen duten dirua. Eta bien bitartean, aberatzenek eta enpresek ordaintzen dutena gero eta gutxiagoa da. Eta horren adibiderik argiena da, sozietate zergaren jaitsiera nabarmena 17%. Hau, zuzendu behar dugu. Mundu osoan ematen ari da oso joera kezkagarria. Aberastasuna gero eta esku gutxiagotan kontzentratzen ari da. Eta hori gertatzen ari da soldatak gero eta pisu gutxiago daukatelako ekonomian, eta beste aldetik diru-bilketa gero eta injustuagoa delako eta aberatzek gero eta zerga gutxiago ordaintzen dutelako. Hori ere gurean gertatzen ari da, eta horri aurre egiteko neurri zorrotzak eta proaktiboak hartu behar ditugu. Horregatik jendea ikusten du bizitzaren prezioa igotzen ari dela, ikusten du etxe bizitza gero eta garestiagoa dela, ikusten du munduan egoera ezegonkorra dela. Eta horrek hiritarrongan kezka, ezinegona eta ziurgabetasunik eza sortzen ditu. Horri aurre egiteko politika publiko ausartak behar ditugu. Behar dugu diru-sarrerak, langileon diru-sarrerak indartzeko neurriak eta behar ditugu babes neurriak zerbitzu publikoak indartuz. Hori da Euskal Herria Bilduk proposatzen duena, exigitzen diogu instituzioei politika ausartak, diru-sarrerak hobetzeko eta zerbitzu publikoak indartzeko. Besteak beste, pentsatzen dugu soldata minimo propio bat behar dugula gure egoera ekonomikoari egokitua. Behar dugu ere pentsio minimoak igotzea. Behar dugu etxebizitzaren krisiari aurre egiteko politika ausartak. Eta behar ditugu zerbitzu publikoak benetako segurtasun sare bat bihurtzera hiritarrentzat. Jendeak politikatik espero du babesa, konponbideak eta erantzunak. Eta hori egin ahal izateko behar dugu politika ausartak esparru horretan eta baita ere politika fiskal berri bat. Gehien daukatenek gehiago ordaintzeko eta ez orain bezala zama gehiena langileon eta klase ertainen bizkarrean usteko. Aste honetan Santurtzin gertatu dena gure ustez oso larria da. Alkateak dimisioa eman du eta baita ere ezagutu ditugu akusazio larriak praktika politiko desegokien inguruan. Gure ustez gertara hauek ez dira zerbait isolatua. Santurtzin gertatu da aste honetan, baina pasaren astean edo aste batzuk izan zen Getxon eta baita ere ezagutzen dugu ora antzekoak beste Bizkaiko eta Euskal Herriko beste hainbat udalerrietan. Uste dugu hemen auzian dagoena da eredu baten gainbera, EAJaren gobernantza eta kudeaketa ereduaren gainbera. Dagoeneko gobernu eredu hori, gobernu estilo hori agortuta dago Ezkerraldean, Bilbo Handian, Bizkaia eta Euskal Herri osoan. Uste dugu politika ezin dela ulertu kromo trukaketa bat bezala. Instituzioen kudeaketa ez da horrela egin behar. Proiektu sendoak egon behar direla. Propositoa daukaten gobernuak osatu behar dira eta ez hori gehiengo aritmetikoak ahalbidetzen dituzten gobernuak. Horren ondoria da daukagun egoera, desgobernu egoera. Adibide oso esanguratza daukagu Ezkerraldean bertan 4 udaletxetatik, 4 udalerrietatik bietan gobernuek ez dute amaitu legealdia, Sestaon eta orain Santurtzin. Politika ez da botere joku bat, ez da makilen joku bat, ez da alkatezen joku bat. Politika egin behar da hiritarron zerbitzuan eta hiritarron arazoak konpontzeko. Eta gertatzen ari denaren aurrean eta hiritarrongan honek sortzen duen noraezaren aurrean aldarrikatu behar dugu politika egiteko beste modu bat. Eta gure ustez, bi elementu funtsezkoak aldarrikatu behar ditugu eta gure ustez ere Euskal Herria Bildu horren inguruan adibide argia ematen du. Alde batetik politika egiteko modu eredugarria, ustelkeriari gabe eta hiritarron beharrak erdigunean kokatzen. Eta beste aldetik hiritarron behar horiek joku politiko partidistaren gainetik jartzen. Guk adibide batzuk jarri ditzakegu. Gasteizen eta Gernikan gobernutik kendu zigute lehenengo indarra izan da, baina blokeora jo ordez, mendekura jo ordez aurrekontuak adostu ditugu herri horietan. Santurtzin bertan aurrekontuak egitea ahalbidetu genuen. Guk ez dugu bilatzen blokeoa. Uste dugulako hiritarrok ez dutela ordaindu behar
politikarien arazoak. Beti konponbideak inazten ditugu. Eta beraz, berriro, dei bat egiten dugu politika beste parametro batzuetan ulertzeko eta egiteko. Eredugarritasunetik eta hiritarron beharrak erdigunean kokatzetik.